Sarri esan izan ohi da doluaren mina hitzez adieraztea zaila dela. Eta ikusentzunezko pieza batean, horixe bera erantzungo digu Lur Olaizola Lizarraldek variazioa fin laburra aurkezten baitu Zabaltegi Tabakalera sailean. Hortaz gaur, 25. fotograman Lur Olaizola Lizarralde. Echo de menos. Yo también, amita. Kaixo Lur, zer moduz? Kaixo, oso ondo. Ondo, gogotxu, aurten zinemaldia barrutik bizitzen ari zara. Bai, bueno, beti pasada bat da zinemaldian egon alizatea, baina gainera nire pelikula bat aurkezteko aukera ukitzea, gozada bat da. Bai, tira, ja, mamian sartuta, Bai. pelikularen amaierara joango gara. Eta bertan, aitari eskaintzen diozula lana ikusten da. Ze helbururekin edo nola, nondik sortu duzu lan hau? Bai, bueno, variazioak laburmetraiaren abia puntuan nire esperientzia pertsonala da. Orain dela urte terdi gutxi gora bera, nire aita hiltzan eta gainera bapatean gertatu zen zerbait izan zen. Oso kolpe gogorra, inoiz gertatu zaidan gauzarik okerrena. Eta, bueno, doluaren prozesuan nengoela, idazten hasi nintzen, gidoi bat idatzi nuen, eta nire bilagunei eta nire bikoteari eskatu nien irakurri zezaten, hor gidoi bat zegoen benetan, edo korto bat zegoen, edo nola ikusten zuten, ez? Batzutan egiten dituzu gauzak, helburu zehatz bat gabe, baizik eta ateratzen direla, ez? Hirurek esan zidaten beraiek garbi ikusten zutela pena merezi zuen gidoi bat zela, eta hori izan zen pixka bat abia puntua proiektuari hasiera emateko. Egia da, esan bezala gaia nahiko delikatua dela, Bai. eta hori gero plazaratu ahal izatea edo nola antolatzen duzu? Gidoi hori gero irudietara igarotzeko, zertan pentsatzen duzu? Beira, kasu honetan niretzako oso laburmetrai garrantzitsua da baita, zenik variazioak baino lehen beste 3 laburmetrai egin ditut, baina beti edo dokumental klasikoa goruntz, edo dokumental eta fikzioaren arteko zerbait, ez? Eta bapatean variazioak esan dezakegu dela nire lehenengo fikzioa. Orduan, niretzako lan egiteko era nolabait aldatu da. Ze, klaro, dokumentalean beti saiatzen zea errealitatean dagoen hori, zure ikuspuntuaren bitartez grabatzen edo kaptatzen, ez? Eta, klaro, lehenengo aldiz hemen eraikidet. Historia bat, irudi batzuk, ez? Eta, bueno, komentatu dizuen bezala, lehenengo pausa izan zen idaztea, kortoan Edurne Azkaratek interpretatzen duen pertsonaiak ofean esaten duen esaldi bat da, idatzi nuen lehenengo gauza txikia, eta hortik hasi nintzen pixkanaka eraikitzen. Adibidez, kortoa gertatzen da enkuadernazio tailer batean. Enkuadernazio tailerrean gertatze hori, zan nik kajoi batean gordetan eukan ideia bat. Aurreko proiektu batean sartu nahi izan nuen, azkenean horretzan sartu eta bapatean hemen zentzua zeukan. Zekaro, doluaren inguruan ari gea, heriotza, bizitza, eta azkenean ere nahi edo ez, liburuak enkuadernatzeak ere badauka denborarekin lotura zuzena. Azkenean, liburuak enkuadernatzen dituzu, liburuen bizitza luzatu alizateko nola baitez. Eta orduan, bueno, bapatean zentzua zeukan, eta horrela pixkanaka, bazoaz, ez dakit, kortoak erakusten duen mundu hori eraikitzen, ez, nola bait. Sortu egiten dela azkenean gauza batek bestera ematen zaitela. Zuk ere aipatu duzu hasieran eta ni horrekin oso ados nago, ez? Osea, iruditzen zait dolua dela gauza oso universala, ze denok sentitzen dugu gertuko norbait edo ezagutzen dugu norbait hiltzen denean, aldi berean da oso pertsonala, baina aldi berean niretzako gutxienez, hori askotan hitzak ez dira nahikoa norbaiti komunikatu alizateko edo norbaiti transmititu alizateko zer den zu barrutik bizitzen ari zean hori, ez? Eta bapatean nire ustez zineak bai daukala gaitasuna emozio hori transmititzeko. Gero noski ikusle bakoitzaren arabera iritsiko zaio edo ez zaio iritsiko, ze beti ikuslearen subjetibotasuna ere zinean beti gertatzen den zerbait da, ez? Baina nire burua, hori, dolua transmititu alizateko, bapatean zinean, aurkitu detela lenguaia egokia. Irten bide bat, edo behintzat, sentimendu horri arte bidez, ez, adierazteko bide bat. Bai, dudari gabe. Hortan, aipatu duzu, Edurne Azkarate protagonistetako batek ematen diola hasiera, eta, bueno, kastinaren inguruan galdetu nahi nizun. Garbi zenuen, adibidez, Edurne Azkaratek egin behartzuela protagonistaren papera? Bai. Zergatik, zer nahi garbi?
Beira, nik egia esan ez dut inoiz, aurreko kortoetan ere ez dut inoiz kastinik egin. Ze beti iruditzen zait, badakit oso ohikoa dela, normalean kastinak egiten dira, ez? Baina beti iruditzen zait dela oso froga krudela nolabait, Vale, bai, bortitza, ez? Oso bai, hotza igual hasiera azkenean batean. ez, hiru pertsonen artean, eta Bai. badakizu bat aukeratuko duzula eta beste biak ez, bueno, ez dakit. Eta orduan nik oraingoz gutxienez, Edurneren kasuan ikusi nuen, bueno, Paul Urquijoren iratin ikusi nuen, eta oso intuizioz, baina banekien nahi nuela bera izatea protagonista. Eta joan den urteko zinemaldian, festa batean topo egin genuen ez genuen elkar ezagutzen. Ah, bale. Eta orduan berarekin hitz egitera jo nintzen. Bai. Eta komentatu nion Edurne, beira, proiektu batekin nabil, hau eta beste, ez dakit gidoia bidaltzerik daukadan, ze gustatuko litzaiake zurekin lan egitea. Eta baietz esan zidan. Ze ondo. Bai, oso errisa izan zen. Oso erriz jarri zitzen. Bai. Sonia Almartxarekin eta Bai. bai. Antzerako zerbait izan zen? Bai, edo, oso antzekoa. Sonia Almartxaren kasuan, Marco Moriartyren pelikulan Bai. paper bat dauka, eta asko gustatu zitzaidan niri Soniak nola egiten zuen paper hori iruditzen zait oso aktore ona. Dauka naturaltasun bat, ez? Osea, sinisten dezula esaten duen hitz bakoitza eta egiten duen keinu bakoitza. Eta Soniaren kasuan ere, bere kasuan, telefonoz deitu nion, proposatu nion, nire aurreko kortoak bidali nizkion eta gidoia, eta bai, animatu zen ere. Eta zure ama konbentzitzeare erreza izan zen? Nire ama izan zen zaiena. Daiteke familian egindako laburra dela, ez? Bai, dudarik gabe. Amari Vale. kostatu zitzaion, ze bueno, ez zaio inoiz gustatzen horrelako protagonismo aukitzerik, baina bueno, nik argi neukan, osea, berak egon behartzuela paper hori egiten, eta gero, bueno, oso kuriosoa da, zen ere lagunek eta ikusi dutenean, badenek esaten dute, ez? Nire ama oso aktore ona dela. Bai, Osea, bueno, bida, bai, ez seinale txarra hori. bai. Alderdi zinematografikoari edo erreparatuz, Bai. bueno, 16 milimetrotan filmatua da. Bai. Hor, Pablo Paloma da argazki zuzendaria, erabaki hori adibidez, 16 milimetrotan egin Bai. zela, zuk hartu duzu edo berak gomendatuta, hori nola izaten da? Kasu honetan, lehenengo aldiz da ez bakarrik fikzioa, baizik eta 16 milimetroan grabatutako pelikula dela baita. Kasu honetan zehazkin niretzako oso garrantzitsua zen 16 milimetrotan grabatzea, zen kuadernazio tailer bati buruz ari gehan ez, hor badago artesaniarekin, ez, eskulanarekin lotutako zerbait, eta iruditzen zaita 16 milimetroak zineari ematen diola tekstura bat, Bai. dirudiela ikutu dezakezula pixka Hori da, bat, ez? bai. Eta orduan nik banekien kasu honetan 16 milimetrotan egin nahi nuela. Pablo Paloma, orain dela urteak ezagutzen detela, baina lehenengo aldiz egin den lan berarekin korto honetan, baina Pablo adibidez da, zinemaldian ikusiko dan Estrain Riu Jaume Clareten pelikularen argazki zuzendaria ere bera da. Vale. Eta orain dela joan den urtean Victor Iriartek egin zuen Sobre todo de noche pelikularen argazki zuzendaria ere Pablo da. Eta orduan, lortzen du kolore bat eta irudi batzuk, Bai. dala gozada bat berarekin lan Bai, egitea. bazenekien lehen unetik bera izan bertzela. Bai, argi hori nahi nuen nire Bai, pelikulan. Bai. Eta lokalizazioekin ere, garbi zen nuen non filmatu nahi zenuen. Ze egia da, duela horrelako zuritasun bat, soila Bai. da, naturarekin kontaktuan ere Bai. badago, ez dakit hori ere hortik jo nahi zenuen. Bai. Edo... Bueno, banekien tailer bat izatean nahi nuela, hasieran pentsatu nuen Donostin aldapetan badago Gipuzkoako artisauen elkartea, edo ez dakit izen ofiziala nola den. Hori bisitatu nuen, baina bapatean Undermount izeneko espazioa etorri zitzaidan burura, eta klaro esan nuen, eske itxasoa ikusten da hortik. Bai, Osea, eta bapatean, klaro, zan dana pasada bat. Egia da, barrutik espazioa ere aldatu genuen, Mikel Serrano izan da arte zuzendaria. Vale. Osea, Undermounten normalean tailerrak egiten dituzte, gehienetan zeramikakoak eta horrela, baina, bueno, barrutik espazioa moldatu genuen, guk nahi genuen tailerra izan zedin. Baina, klaro, lehenengo espazioa eta itxasoa eta oso leku, bueno, oso leku berezia. Bai, bintza berezia. Bai. Entzun dut ere rodajerako eguraldia ez dela lagun ibili. Horri zailtasun handia jartzen ditu filmatzerako orduan. Bai, dudari gabe, baina hori Pablo eta biok esaten genuen, ez? Como, nola esaten zuen Pablo, bueno, vamos a abrazar esto, ez? Bere espresioa. Beharko bestela. Horrela, eta egia da, karo, pentsatzen dut, zinegilearen arabera, izan daitekela arazo bat, edo bapatean, izan daiteke,
pelikula dena izatera eramaten duen zerbait. Hau da, hasieran Sonia Almartxa eta Edurne Azkaratek badaukate elkarrizketa luze bat bien artean. Hasieran elkarrizketa horrek kanpoan izan behar zuen. Eta guraldiaren gatek azkenean barruan da. Neri egia esan, orain nola dagoen hori filmatuta bi lehioekin eta nola gustatzen zait pila bat. Komposizio oso ona. Bai, orduan, hori eguraldi ona euki izan bagenu, ez litzake existituko, ez? Eta horrela pentsatzen badezu zine egiteko eran, esaten duzu, bueno, eguraldiak ere aldatzen du pelikula baten azken emaitza. Eta hori niri beti gustatzen zait. Bai, alaxe da. Eta horrek bezain beste ere soinuak ere garrantzi handia izaten du filmetan. Ibili dira Alazne Ameztoi, Julen Balmaseda eta Koldo Koreia. Nola moldatu dira hirukote hori? Egia da, batxen musikak edo interpretazioak ere baduela esan garrantzitsu bat laburrean. Zergatik batx? Bueno, soinuaren lanarekin hitz egiten hasteko, osea, Alazne eta Julenekin rodajean primeran egia esan, komentatu dezun, hori oso familiarra dela kortoa, hori taldean ere nabaritu dugun zerbait izan da rodajean, izan da familia txiki bat izango bagina bezala, eta gero Koldo Korellak egin du soinuaren postprodukzioa. Eta lehenengo aldiz ere egin dut lan Koldorekin, eta gozada bat izan da ere, berak esaten zidan, klaro, azkenean da oso laburmetrai sutila. Eta Koldok esaten zidan, berarentzako erronka bat zala, ze askotan agian soinuarekin gauza haundiak egitea, erresagoa izan daiteke gauza txikiak egitea baino. Eta korto hau dana da txikia. Ez, dana da oso sutila, eta orduan Koldorentzako erronka bat izan zen, baina lana niretzako bikaina da. Bajen kasuan, hori bai dela oso gauza pertsonala. Osea, bajen Goldberg variazioak, ni benetan beti lasaitu nauten piezak izan dira, eta orduan, azkenean fikziozko zineak egiten duen gauza bat, ez? Batean nire imaginazioa juntzan musikaruntz, eta horregatik daukan garrantzia, ez? Zagero egia da kortoan ere, bi zumin garrantzitsu daudela, ez? Edurneren aurpegiruntz eta biak dira bajen Goldberg variazioak entzuten ari gehan bitartean, ez? Orduan bai egia dela oso zentrala dela azkenean ere abestia. Kontrara, isiltasunak ere badute bere lekua. Hori garbi zenuen lehenunetik, ez? Isiltasunak egon behar zuela. Bai, isiltasuna eta gero ere saiatu geha, baina hau agian ikusiko da agian ez. Hori ere askotan zinean gertatzen da. Baina Pablorekin lanean ari nintzela planoen inguruan eta argazki zuzendariarekin lanean ari nintzela, niretzako garrantzitsua zen ausentzia filmatzea. Eta horregatik, plano askotan, agian, ikusten dugu pertsonai bat, adibidez, Edurnek leiho bat irekitzen du, beste bat irekitzen du, eta gero planotik alde egiten du, eta leihoan gelditzen geha. Horrelako plano batzuk badaude nik nahi nuelako ausentzia filmatu. Eta ausentziaren garrantziak bezala, isiltasunaren garrantzia ere hor dago, eta horregatik aipatzen nuen Koldok esaten zian erronka hori, ez? Ze uste dut agian zailagoa dela isiltasun hori eraikitzea. Ze isiltasuna iruditzen zaigu, baina ez da isiltasuna eguneko egun. Baizik eta, eta hori Koldok eraiki behar izan du. Lur, mila esker, placer bat izan da zu gaur gurean izatea. Eskerrik asko zuei, plazerra neria izan da. Bai, aldegin baino lehen, oparitxo bat egin nahi genizun. Ai, eskerrik asko. Berriako lantaldearen izenean, hemen, ireki, nik ez dizut esango zerbait. Eskerrik asko, ireki behar da. Agian ez da, espero duzun zerbait. Galtzerdinak! Baina sandaliekin jazteko, ez da? Hori da modernoena orain. Hori da. Ai, eskerrik asko benetan. Goxo-goxoak dira, eneguko horrela galtzerdi putonoa. Ia esker benetan. Eta tira, humore kutsi honekin amaituko dugu. Eskerrik asko. Aztu baino lehen teknika eta realizazioan Lara Madina Beitia, Nagore Arin eta Ainara Rodil izan ditugu. Beraz, mila esker kamaran bestalde izateagatik eta bihar arte.